Teknologia ez da gaurko kontua. Gizakia denetik, aurrerakuntza teknologikoei esker, bere bizimodua errazten eta hobetzen saiatu da. Bere bizimoduan sortu izan zaizkion arazoei aurre egiteko edo bere ongizatearen onurarako hainbat teknika eta tresna sortu ditu. Guk jarduera eta aurkikuntza tekniko garrantzitsu batzuk aipatuko ditugu. Euskal Herriaren garapen teknologikoan mugarri izan direnak. Historia aurrea. Euskal Herrian aurkitu diren giza-hezur zaharrenak 164.000 urte dituzte, paleolito garaikoak dira. Baina hurbil dugun Atapuerkako aztarnategian askoz zaharragoak daudenez, pentsa daiteke hemen ere gizakia askoz lehenagotik dagoela. Paleolito garaian biztanleek sortuak zituzten harrizko tresnak, bai animaliak hiltzeko eta larrutzeko, bai zura lantzeko ere. Hezurra eta zura ere erabiltzen zituzten tresnak egiteko. Adibide gisa, hortxe dugu, isturizko Lamiazuloko koban agertu zen hezurrezko txirula. Sua kontrolatzea eta sua sortzeko teknika ikastea izugarrizko aurrera pausua izan zen lehen gizakiarentzat. Sua edukitzeak aukera eman zion negu hotzetan sutondoan berotzeko, gau ilunak argitzeko, abere arriskutsuak uxatzeko eta janaria sukaldatzeko. Neolito garaian, orain dela 9.000 urte, aurrerapen teknologiko ugariren garaia hasi zen. Harrizko tresnak landuagoak egiten zituzten eta funtzio gehiago izan zituzten. Zeramika ere garai honetan sortu zen. Lehenik esku hutsez egindako zeramika izan zen eta geroago tornuarekin egiten hasi ziren. Baina garai horretako aurrerakuntza garrantzitsuena nekazaritza izan zen. Gizakia ehiztari biltzaile izatetik nekazari abeltzain izatera pasa zen. Nekazaritzako teknika menperatzeak elikadura ziurtatu zion gizakiari. Metalaroan metalezko tresnak egiten hasiko da gizakia, bai armak, bai nekazaritza tresnak eta baita apaingarriak ere. Gurpila eta gurdia ere garai horretan hasi ziren erabiltzen Euskal Herrian. Eta horrela, pertsonen eta merkantzien garraioan hobekuntza handiak etorri ziren. Antzinaroa. Garai honetan etorri ziren erromatarrak Euskal Herrira eta beraiekin hainbat aurrerakuntza teknologiko. Eraikuntza molde berriak ekarri zituzten. Besteak beste, adreiluzko eraikuntzak, arkoaren erabilera, harrizko zubiak, beiraren erabilera, isurbideak eta ur kanalizazioak. Ura hirietara eramateko, presak eta ubideak ere egin zituzten. Adibidez, Nafarroan Lodosakoa. Nekazaritzan, erromatarrek goldatzeko modu berria erakutsi ziguten. Bia berez tiratutako goldea. Medikuntzan, ospitaleak eta tresneria espezializatua ere ekarri zituzten. Eta beraiek izan ziren idazketa zabaldu zutenak hemen.